Ba, Jaun Andreok, Itzaro, Jaun Andreok, ikusentzule guztiok, iritsi da gaurko momenturik magikoena. Irabazlea, 2014 honetako 38. edizioko Euskal Herriko Dantza Txapelketako irabazlea, norden jakin behar dugu oraintxe bertan. Aurten, ikusiko zen duten bezalaxe, goi mailako dantzariak izan ditugu, guztiek duten onena eman dute, eta alafede gaur hemen dantza saio ikusgarria izan dugu. Baina, saria, bikote bakarrak dauka eramatea, eta aurten honetan hauesek izan dira irabazleak. Bion artean esango dugu? Bion artean esango dugu. Jaun Andreok, aurtengo irabazleak, Amets Amubieta eta Maialen Aldalur. Azpeitiarrak ditugu, aurtengo irabazleak, antxe datoz, euren kiden zoriona eta alaitasuna jasoz, behon deizuela. Amets Amubieta eta Maialen Aldalur, Euskal Herriko 38. Dantza Txapelketako irabazleak. Eroski bidaiak 4 bidai oparitzen ditu, saria ematen udal zinegotzia den Asier Alustiza. Aupa Asier. Bueno, sari asko dituzue bikote, beraz, prestatu musuak emateko eta eskuak ere ondo kargatzeko. Bai, hori lehendabiziko saria, eroski bidaiakena, 4 bidaia, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko garaikurra ere bai, bertako presidente den Xavier Mendizabalen eskutik hortxe trofeo hori, garaikur hori. Xavier Mendizabalek esan bezalaxe, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko presidente denaren eskutik. Josean Muñoz, Euskal Jaurlaritzako Kultura Sailburuordeak emango dizue 700 euroko dirusaria eta oroigarria. Hortxe ongi merezitako saria, oroigarria eta 700 eurotako dirusaria. Hortxe Josean Muñozen eskutik sailburu ordearen, Eusko Jaurlaritzako Kultura sailburu ordearen eskutik. Hortxe, hola, lurrean utzi saria, bestela ez duzu tokirik izango gehiago biltzeko eta. Noski, txapeldunak hauexai ditugu eta sariak jasotzen jarraitu behar dute. Txapeldunak gira eta noski, txapeldun izanik, txapela eta lepokori gabe zinba joan hemendik. Eta sari hori, Eluska Gerriko Segurako alkateak emango die, hortxe, txapela, ametxe buruan jarri diona, eta lepokoa ere hortxe ari zaizkio jartzen. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere ematen du Gipuzkoar bikote ongien sailkatu denari saria eta noski nola ez zuek zarete, baina ez eman bizkarra publikoari. Begiratu aurrera merezi duzu eta horixe bai. Saria ematen kulturako zuzendaria den Garazi López de Etxezarreta, hortxe Gipuzkoako Foru Aldundiak ongi merezita zuei ematen dizuen saria. Hori ere aurrean utzi, bestela nahiko komeri izango duzu eta. Eta gaur, gau berezi honetako azken saria jaso behar duzue. Lehen aipatu dugu, Nestor Basterretxe eskulturgile haundia, beronen eskulture jasoko duzue bere semearen eskutik, Jonan Basterretxearen eskutik. Hortxe aurtengo irabazleen saria Nestor Basterretxearen eskultura bere seme den Jonan Basterretxearen eskutik. Tira, bikote, zuena dantza egitea da, baina ez zarete mendi joango noski guri hitz batzuk esan gabe. Bueno, Amets,
Horrendik aizea botatzen du, uf, egin ez da maki, azkeneko, 2 minutu daramatza saria jasotzen, ez da? Bueno, nola sentitzen da bat hainbeste, pentsatzen dut hainbeste sakrifikatu ondoren, hainbeste ordu dantzan, ensaiatzen, pasatu ondoren, hainbeste urtetan, eta hola, dagoeneko buruan, soinean, Euskal Herriko txapelduna zeanaren seinale daramazunean. Ez dakit, hendik ezin siniztu, eta ez dakit itzik esplikatzeko, guztua, oso guztua, eta... Nori dedikatzen zaiolako momentuan saria? Horrelakoak esaten dira, ez? Bai, bueno, hona etorri zaten da noi, gure irakaslik ezin izendu etorri, baina behantzate bai, eta animatzen ontzaten guztioi, da eskertzea, eta... Eta gurasoi. Bai, eta gurasoi ere, bai, asko. Horiexek, ametsen hitzak, baina Izaro, alboan dudan Maialen Aldarlur ere, noski, zu ez zara hemendik joango guri txapeldun zaren aldetik hitz batzuk esan gabe, begitan malkoak ere ikusten dizkizut, zer sentitzen daulako momentu batean, Maialen? Poza, ez dakit, ez da hitzik ametxek esan du bezala, hau da, gehiena lortu laikena, gehiena espero dana, eta poza, kristona. Bueno, Izaro, nik uste hauek gaur hemen bereien adierazpide nagusia dantzan egitea izan dela, eta dantzan jarri behar ditugu, geure agurrarekin, geure zorionarekin batera, eta noski, zeu guztioi ere, gure eskerrik beroen eman behar dizuegu, gaur hemen seguran bildu zareten guztioi, eta Euskal Telebista bidez, geure saio hau jarraitu duzuen guztioi ere. Jaun Andreok, 38. Euskal Herriko dantza sueltoko txapeldunekin utziko zaituztegu. Zuena da hitza, zuena da holtza, beraz, aurrera. Aurrera, bikote, eta zorionak!